Ja, irterea eman zaio lehenengo txanda honetari. Lehenengo kaletikan Hernani, bigarrentikan Portugalete, hirugarren kaletikan Izuntza eta laugarren kaletikan Ondarru. Regata baliogarria. Laguntziak ja Espigoian puntan parian gutxi gora bera. Lehenengo kaletikan Hernani, bigarren kaletikan Portu, hirugarren kaletikan Lekitarra eta laugarren kaletikan Ondarru. Las 4 tripulaciones a la altura de la punta del espigón de Hondarribi, calle 1 para Hernani, 2 Portu, 3 la Lekitarra de Izuntza y 4 Ondarro. Para Hernani por la calle 1, la calle pegada al espigón, y cierra la txanda Portugalete. Azkengo txampan sartzen ja, bizitu dute arraunketa, eta ondarrutarrak irabaziko dute lehenengo txanda hau. Ja, Ondarroa ja Izuntza Hernaniarrak hemen lehenengo kaletik orain sartuko dire. Azkengo hiru paladak. Ja Hernani eta aquí se ve bastante. Ja, gerturatzen portukoa. Hamar paladak karrilerarentzat. Ja, Portugalete. Denborak. Ja, bigarren txanda honetan. Zarautz, Hondarribi, Kaiku eta Deusto. Obeixe honor, regata baliogarria, txampa oso bisila, laguntziena. Maborraldea bota dute. Zarauztarra bigarren kale aldea dihoazte, Mirenek hirugarren kalera bota du ontzila, eta Kaiku eta Deusto ere ababorrera dihoazte. Txalo gerturatzen ja, eta orain argi eta garbi ikusten dugu itxeko ontzia aurretik datorrela, Miren Garmenian agindutara, bio hiru trainera Zarautzen aurretika, hirugarren tokia Kaikurentzat eta laugarren tokia Deustorentzat.
bote de casa, proa de regata a las órdenes de Miren Garmendia, que están ya pues aproximadamente unas 3-4 traineras a Zarautz, un poco detrás viene Kaiku y cerrando la regata Deusto. Azkengo 35 palada Miren Garmendiaren ontziarentzat, txanpa luzea, txalo handi bat itxeko ontzintzat, gaur koikurrina emango dute, azkengo 10 palada Miren gidatzen duen ontziarentzat. Azkengo 5 paladak. Eta gaurko ikurrina etxean gelditzen da. Gaurko ikurrina etxean gelditzen da. Ja Zarautz. Azkengo 3 paladak Kaikurentzat. Ja Kaiku. Bost palada Deustorentzat. Eta